Bueno, amaitu da, denboraldia, oso fuerte. Bai, oso fuerte. Eta ze bukaera? Zema gauza komentatzeko, nondik hastea bukaerakin, ez? Baina beste gertatu da. Alaitz, beste 11 jokalari berrirekin agertu da. Kitxo, ez daukagu ekiporik. Agur printzesak. Arainak hanka mugitu du, importante. Alaitz beste jokalari batzukin agertu da. Itxasorekin. Egia da, itxasorekin. Itxas. Bazatoz? Azkenean hor, azkeneko momentuan ez, itxaso. Bai, itzi dituzte salduta. Nik nire espero. Itxasen pasatzea beste. Nik ez da. Gaina nun goratzen, eta ikusitakoa. Ez daizu gustatzen. Ez, nik irakurren un bukaera eta esan joe, tio. Denboraldi osoa ja burua jateio, eta zaitze usten un bukaera mintzat aurre ingo ziola. Ja. Eta ez dare, orduan, klaro, ez dakit. Eta ze pasako da, rengo denboraldian. Ez? Etxera. Ez dakit, ja. Bueno, zuk ez dakit, baina Ja. zuk badeko zu taldien, nik ez. Ja. Gaina kontuan hartuta nola hasi izan taldiana, lehenengo denboraldi osua taldea lortzen, printzesak sortzen. Gainera larra agertu da barriro be. Ja, hori? Uau, hori sorpresa. Ja. Aspaldian ez ginen horrelagon. Norbaitekin hitz egin behar nuen. Hitz egin bakarrik. Larra eta eunate. Eunatekin. Badirudi, elkarri ezagutzen dutela, ez? Bai, uste bai ez, ez? Zeo, zer dago hortik, ez? Bigarrenien emote ban ezetz. Baina hontan, bai. Bai. Eta gaina emateu ze ontzela behien artian, ez? Esate jo, ze derra zauden, eta beti bezala, ez? Bai. Agur peio. Ja, tio. Ja, jo. Aizistore peio polita izan dute, demorali honetan, peio eta eunatek. Ja. Gaina, nik uste denak espero genula, pixka demoraldia bukaeran gauzak istea eta behintzat ondo bukatzea, ez? Behintzat alaitzei aurre inda, o ezakit, ez? Gauzak aldatzea, baina eske guztiz kontrakoa. Bueno, baina olatzek eta gorkak adibidez. Horri txidagoz. Bai, Itxida, ondo itxida. kanpin den da. Makarroiekin, makarroieko. Makarroi ziku batzuk, tomati esiku, baina bueno. Eta grabatzeko nola izan zen. Pues gauez, landa baten, Ja, mira, hori grabatu zenuten, norak gora eta bera egon zen egon ginen egun osoean. Osa, lehenengo norakin gora eta bera, eta gero zuek egun berdinean. Bai, kanpine montau. Eta... Eta zezen ukaten barruan foko bat edo ze? Bai. Karo, itzalak eta iteko. Bai, superpolita izan zen. Oso polita. Baina, zuek adibidez, eukiztu zuela, estena pare bat, hola nahiko intimoak, eta grabatzeko nola izan da? Bueno, osea, azkenien nik Robirakin konfiantza pilo bat dekat lehenengo denboralditik eta horrek asko iten dau. Osea, orduen, ez dakit, azkenien lagun bat azabize grabetan eta gainera, ez dakit, bata bestien gana apoia buiten ga, denboraldi zuen gainera alkarra segonga grabetan, orduen horrek asko iten dau. Arene, zure fisioa naiz. Ja. Arenek urkori musu ematen. Beste drama bat gehiago. Ramon. Ze musu ematen dio, eta horkok esaten dio... Zez guapa. Aizu. Hortik ez. Claro, eske zure fisioa da, eta heldua da. Bai, eske loa da. Eta izaten nun, klaro, eske Arene, ez? Ezin da izan, eta esan duen bare sartu gero ez papera, osea, pentsatu, eta nire lotxan bat ezian, esaten nahi ama. Bai, osea, pentsatzen, imaginatu benetan dela. Ja. Ez da zu, hori tezu. Bai. Bai, ama, pixka desu bikatuta, Arene, baina bueno. Bai, Arene... Normala da. Normala, Pasaduna da eta egon da horkoman, orain desubikatuta egotea normala, ez? Nik uste, ez dakit, modu batean edo esten badala pixka normala, zerbait sentitzez ezkenean bere bizitza hori da, ospitala da, oso ez dauka besterik, eta gaina ikusten du bere aurreko bizitzan zekana edo bere benetako etxea, lagunak eta dena dabiltzala pixka gaizki, eta gaina pixkat, hori badakila zerbait gaizki pasatzen ari dela bestearekin da bilela jon, ez dakize,
Orduan, karo, kaso egiten dio, zain egiten du, ondo eramaten da. Egia esan dion gaztea bakarra da. Arenek esaten dio, zuzara egia esan dian Hori da. bakarra. Osea, azkenean konfiantza duen bakarra momentu hortan pertsona hori da, orduan. Bai. Bai, osea, aren ere ulertzen du. Bai. Orduan, ez duzu jarraituko klubean? Ez uste dut. Bueno, joan egin behar dut. Agur ba. Agur bai. Nik uste nun, esan benen, ugaitze eta zu ugaitze. Ke pasa? Itxaso liatze ziala. Ja. Ja, baina hola itxoite. Hor Gaina nik esan izan hasieran bai. Bai, eta, claro, osea, ni programa eta esan zian bai, eta ni pentsazten bai, liatzen dira, da, nik uste egu dana, eta Eski bazirudien liatu behar zirela. Hombre, eta mundu guztiak pentsetan dago hori, Hombre, Uste bai. Osea, bai. Nire amak esan dit, Bai. nire amak esan dit, hauek liatu Bai, dira tenea eta lagune be, bai. Tenien plan, nik ez dakit zer. Bai, beti ematen du baietz, baina eske falta zaie hoi, aurrera pauso hoi, edo bultzada hoi. Bueno, biak dira pixkat, ez? Bai, eta barkatu, baina zu. Ja. Bultzada, bien, alai. Zutalko lagundetu, bai. Azkenian ez dakit, ber, ze pasatzen den? Itxasok hartu behar du berriro. Bai, Lehen faltatzen indarra, tio. Denboraldi honetan egon da pixkat. Pixkat lehenengoan bezala Bai. norarekin Bai. zeukan rei hori, ez? Bai, ez dakit, nik ere espero nuen hori pixka denboraldi honetan igual alde hortatik konfiantza gehiokiko zula. Baina bol, azkenian beha ere hola baldin bada, hori ere aldatzea ja, momentu batetik bestea ez da erresa, eta etortzen badolako pertsonaia bat, eta laitz, azkenian, bueno, zagit. Ulertzen duzu ere, Bai, ez da? bai, bai. Eta ez du galaitz? Gukalaitz ez dugu lertzen. Bueno. Baina ondo pasa dizu grabatzen. Bueno, super ondo. Ez que ikusten olako giroa sortzen da. Ez grabatzen ere. A ber, nik badakit nire naizela laitz eta zuek ere bakizu orduan hortik aurrera pues oso divertigarria. Bai, ez nik etxien ikustetenien, agertzen zaien bakotzien esatot. Ya está, hemen da. Eta hor beti esatot, eskerrak Angela esautzotela, bestela. Neri kuadrillako idazti jatet esatit. Nei nere aizpak Esan ere. mesedez maja dela. Ezin dut gehiago. Berarekin, eta ni baiet. Baina esatit ez dakatzen ikusirik, osea. Nire irakasle batek ikusten du eta bere seme alabekin eta esaten du bere semeak beti ni agertzen naizenean esaten duela ja está la tonta, zakitzer. Eta berak esaten du, ez sartu nire lagunarekin. Ez que dena bukatzen da gaizki, no? Osea, dena Ja, bukatzen da. Jonekin zerbait pasatu behar da, ze Jon dago Jon orangan, harrapatzen ze dute. gertatuko da Jonekin. Baina oso suspensea bezala. Luka, Ja, Lukarena. jotzitela, eta gero ja ez dakigu zer pasaion. Claro. Lukan paliza, osea, a ber. Guau, azo horra hori. Jo, ametxek ere ukidu demoraldi bat. Bai, alde batetik eta bai bestetik. Potente. Hori da, ekipo barruan bat batean ere. Bueno, ekipo barruan ez, baina, osea, fisio barruan. Pintadak eta... Bai, alde batetik hori, bueno, ondo dau, ba, ekipoen babes aukitie, baina... Ja, kanpora atatzean bai da. Hori da. Osea, kanpoen ez dau ekipoaz, bera bakarri dau, eta jente asko deko bere kontran, naizte beste askok apoiau. Orduan, ba, koitxa be... Bueno. Baina oso ausarta da baita ere. Osea, Super, eske bai. Denak esan diote futbola uzteko, eta beak aurrera jarraitu baita ere. Ez que falta zana, Ja. ustea bain. Hori, baien pertsonaiak ametzek auki dago evoluzio bat, lehenengo denboralditik. Nik uste gehien hirugarrenera. Bai, ze lehenengoetan, ba hori, igual pasetan zan oin, alaitzen norarekin, Ez que tan pertsonaiak insoportable lehenko denboraldian. komentario txarra, Nik ez dut norakin, Norekin zegoen egia da. Pila bat pasatzen zen mundu guztiakin. Baita super bere matxudo aitan bezala. atzetik denbora guztien bere aire Egia da. kaso egiten, txakur moduen. Guau! Eta on ja aurre jot. Aztuan, nude? Bai, Kriston eboluzioa. Bai, on ja jendiek maite egiten da beta. Ja, bai. Zuk egunate besteari uzten badiozu, Eta zergatik uste ez duen gonukela olako zerbait? printzesek behar zaituzte. Arenek eta Alaitzek daukaten estena hori, Alaitz juten denean Areneren etxera, laguntza eske, Bai, baina Arenek ja badaki nolakoa den Alaitz nik uste ez. Ez dio lagunduko eta gaina gutxago eunate botatzen oso ez dauka zentzurik. Baina goratzen dut, claro, ni neura gurpildun aulkian, eta neon horbeian eta etorri zan, eta gaina zan uste lehenengo estena elkarrekin genuna.
Eta etorritzen da kriston plataformekin. Claro. Ze berez ni zua baino askoz basuagoa naiz. Zan hori, eta repete, Ni super plataforma txuriak. Hor bat batean ikusten da nola bi indarrak, ez? aurka gartzen dian edar. Hori da. Eske pasaudia inbeste gauza denboraldi baten, asko, larri. Niretako da, hiruretatik denboraldirik onena. Onena. Bai. Gainera nik personalmente nire pertsonaiak ekin daben, ez dakit, bai, evoluzioa eta nagusitasun bat moduen, ez dakit, nik aurten beti esangot inoz baino gehiago hotela lan, ze hori, lehenengo eta bigarrenien bai, ez dakit, nire pertsonaiak presentzia euken, baina ez hirugarrenien baino, hori, hainbeste. Eta hori gerriot nik, baina, gustora gona, eta batez be, ez da nik olatzen papera itotelako. Baina niretako olatzen paperak, hori, geixa bier diela, gure gizartien dauzen pertsona horrek, hori, presentzia bat aukiteko bai gure gizartien, ze askotan isilpien gatzen die, edo hori, beste pertsonaien atzien eskutatute, eta orduen oso harro olatzek lortu da benaitik, eta hori. Nik uste dut, egia da nik irakurtzen bukatu nunean gidoia, esaten hona, ez dakit, nire pertsonaiakiko, esaten hon, itxaso aurten, ez dakit, igual bigarren demoraldian nola evoluzio handiago aukizun, igual gehiago gustatzen zian, baina egia da baina osotasunean ikusietela, eta trama bakoitzak daka bere zentzua, oso gora beratsua da, erritmo oso desberdina, gertatzen da hau gero, osotasunean ikusikan ikuste dela demoraldi honena. Uste izan dela ere oso polita, ze azkenen hirutik bat hola egitea, oso dago, beti ja ez, baina izan da desberdina eta beste puntu batetik hartu, eta askoz lasaiago, bestetan zan, benga, estenek ikasi egin, eta oain sentitzen eukietela denbora gehiago zela prestatzeko estena batzuk, bestea baino. Eta hori, egitea paper bat, hori gurpildun aulkian, ezakitze esaten aiama, ezakin nola egin, eta gaina ez nekin ezer zuei buruz. Karo, idatzen irakurri nun zehoz egidoietan eta hola, baina esan aurten ingo dut, ez borroka bota. Baina ez dut irakurriko dena, eta hola, junginenan ikustean, zen zi, karo, esan zian, bai, guliatzen gera, ez dakitzen. Azte ez ikusten tani, baina zen, ez zer pasatzen da. Izan da superpolita, bai ikusitela, nik esaten sentitzet, egiten nahi nintzela beste telesai bat. Da arene, baina beste toki batean. Eta orduan, karo, ikustea zuen printzesena eta kanpotik, izan da, eta sartu nahiz ikustiz, ikustaren fan bat bezala, ez dugu, ala, super desberdin. Jo, ze polita entzutea guztientzako izan dela ezakit denboraldi berezia, eta logikoa den bezala niretzako ere, ze bestetan ez naiz egon, eta baino beste biak ikusi ditut, eta ikusi nituen grabaketak hasi baino lehen justo. Eta izan da oso polita ikustea nola denboraldiz denboraldi trama guztiak eta hori, zuk esan duzun bezala ez, nagusituz joan direla edo gorontz joan direla, eta nik uste ere publikoa telesaiarekin batera heldutuz joan dela, eta sartzea hirugarren denboraldi honetan hain ez dakit korapilatuta dagoen denboraldi batean, ja pertsonaiak oso sortuak dauden denboraldi batean, eta bakoitza bere evoluzioarekin izan da oso berezia eta eskertut pila bat, eta ez bakarrik hori baizik eta zuen taldean ere sartzea eta hain ongi ez dakit harrera hain ona egin dira zuenez, benetan, izan da super berezia eta polita eta eskertzen dut pila bat. Egia da baita ere, esategu alaitz, gaiztoa, baina egia da alaitz gabe denboraldi honek ere ez dula zentzuek. Eta eman dula joku handia eta ez, nik uste... Bestela trama asko zian egon. Asko esaten dabe, eske, ja ez da umiendako gauza bat, gauza asko pasetan die, baina nik beti izatu eta eske horrek lehenengo denboralditik dauzen, ikusten dauzen umiek gure moduen heldutu iten di, hori da. Eta hori, berezize iruditzea eta ze ume horrek 3 urtez
baina evoluzio bat aukita bebe bai, eta orduen gure pertsonaekin eta gurekin batera eurepe hasien eta orduen hori. Polita.